Orduen, zorik esan dauen arire bebai, puntu hauekaz guk negoziazio mailetan ez dugu onartuko, ez gara sartuko ez da negozieten ezer, ez dugu onartzen, eta mendik patronalari esen nahi dutxagu, puntu hauek kontran paktaten ez badaguz, eta hitzarmen provintzialak bermatzen ez bada azten, guk negoziazio maietatik urten eta mobilizazioetara joko dugu lehen. Ontsen momentuen irekitzera gozen maizek, izango ziren batez den metalgintza, eraikuntza, arrobiak, merkataritza, garbiketa, gasolindegiak eta kontserberak. Kontutan eukite, eskualde honetan batez be pisu garrantzitsuena dekoiela metalgintza eta kontserberatako hitzarmenak. Orain hartu honek provintziala dauz eta orain nahi dugune da hori hitzarmen provintzial horrek oraindik mantentzia. Gero bebai, aipamen berezibat nahi dugu egin emakume langileen egune datorrela eta erreforma honek eta kontuten okite hitzarmen batzuk sektore oso feminizatutakoek dizela emakume langileri ekarriko dutxoi ezen kaltiek, ez? Adibidez, garbiketa baten edo kontserberetako hitzarmena ja orain arte bastante baldintza kaskarra hauek jasoten egizen beste hitzarmen edo beste sektore batzutakuk baino, eta erreforma honegaz ikusi beharko dugu emakume asko zelan baldintzetan gelditzen dizen, bai soldataldetik, eta gero bai kaleratze errazak eta aldi baterakotasun tasarteko izenak, ez?